frustrazio txikinen bat ez tezu izango lehenengo gunean ez genuelako zuzenean esan, bat horrela. Egin orai. Proposatzen zenuen. Nola zan? Lehenengo hitzak izan ziren, baldago norbait hor. Bueno, esan dako aurrera seitzen dugula, gaurko pikete informatiboarekin, Infozazpi irratia entzuten... Triste, eta amorokin, aldi beri. Burka pila bat egin dut, eta hola, kanpotik buelta. Akordioak bete dakizten pertsonak. Langileekin errespetuzko harremanak izateko gai diren pertsonak. Eta egun guzti hauetan borroka latza, plantilla langile guztiekin batea, batasuna izugarria izan da, hori bai. Goizeko 9 dira. Egun guztioi gaur martxoak 8 du eta osteguna da, heldu da itzordua. Gaur emakumeen nazioarteko egunean. Azkenengo urteetan ikusi dugun mobilizaziorik handienetako bat izaten ari da. Ilusionatu gaude, emozionatuta, desbordatuta, gaindituta. Nik uste dut emakumeok aurrera pausu garrantzitsua eman dugula. Gora borroka feminista! We call upon the request to both the Spanish and the French governments. Atzoko nazioarteko konferentziaren balorazioa egitekoak. Euskal Herrian gatazkaren konponbidea sustatzeko nazioarteko konferentziaren ondorio bakoitzarekiko eta guztiekiko babes osoa eta irmoa. Infozazpi, albistegiak. Madrildik iritsitako berri freskoan bildu hauteskundetan izango dela jakin den unean izan da hori. Zorionak eta eskerrik beroenak, pasaren barikutik, Ondarruko herri harresia, zubi harresia, osatu dugun, duzuen, Etxea bueltatzen naiz, preso guztiak ekartzen ditugun etxea. A esas madres y a esos padres, a esas compañeras y a esos compañeros que llevan 30 años haciendo la bolsa para la visita de las cárceles en el Estado francés y en el Estado español. Beraiek merezi dute benetako omenaldia. Altsasuko gertakarekin lotuta, gaur goizean atxilotu dituzten 9 lagunak. Argi dago, herria momentu honetan Alsasu dago oso batua, oso nahia, oso imagen. Ostiralean Luguson atxilotutako 5 lagunak bakebideak Izan gaitezen ausartak, izan gaitezen arduratsu eta ireki dezagun bide berri hori. Lehenengo pixuko lehiotik ikusi ezakeguna da, San Andres plaza, pixkanaka betetzen ari dela, dagoeneko milaka lagun dago. Euskal Herriko bakea eraikitzeko behar diren pieza guztiak aipatu ditugu, mai gainean ezagri ditugu, eta hola behar nahi dugu segitu. Joseba Asiron, izango da Iruñako alkate berria. Eta zuekin batera egingo dugu aldaketa. Gora Iruña! Andía ha hecho historia trayéndose a casa 10 Goyas. Bueno, uno de ellos es de Javier Aguirre. Egunon, Javi, eta zorionak. Eskerrik asko, egunon Amaia. Y bueno, también un poco resto de tanta emoción, la verdad que ha sido increíble. Mikel Laboa kantari ezaguna Euskal musikagintzako maisua gaur goizealdean hilda Donostian. 2009ko txapelketa nagusiko txapeldun Maialen Lujanbio! Momentu hauek nola deskribatu behar diren ere zaila da. Hemendik gutxira lertuko da festa udaletxe plazan, eguerdiko 12etan, aurten esango dugu motxila 21 gazteak izango direla. Baina ikusten ari garena orain zuzeneko irudia dira eta jendeak zapiak gairean jarraitzen ez du. Egunon guztioi, egunon Euskal Herria eta egunon mundu osoa, goizeko 10 dira behintzat hemen gure etxean, Euskal Herrian, bakizue, gure eskudago ekimenarekin bat eginez. Infozazpi irratia, zure ahotsa. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan,
ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal.